Egunon berriro ere, oraingoan bigarren unitate didaktikoarekin hasiko gara. Analisi matematikoan jarraitzen dugu, baina oraingoan integrazioari buruz hitz egingo dugu. Bueno, bertan bi helburu izango ditugu, horietako lehenengoa integral mugagabea ezagutzea eta kalkulatzea izango dugu helburu. Beraz, puntu horrekin hastegia eta bertan lehenengo definizioa funtzio baten jatorrizkoa. AB tarte itxian definituta dauden f minuskula x eta f maiuskula x bi funtzio izanik, esango dugu f maiuskula x funtzioa f minuskula xen jatorrizko funtzioa dela, baldin eta f maiuskula xen derivatua f minuskula x bada tarte horretan. Bueno, hau nahiko liosoa den esaldi horretan esaten ari garena aztertu egingo dugu. Hemen eskematxo honen bitartez segituen ulertuko duzu. Demagun fx maiuskula funtzio bat daukagula. Bueno, horren derivatua bilatzen baldin badugu, beste funtzio bat lortzen dugu, f minuskula x deituko duguna. Bueno, horren jatorrizkoa izango da hasierakoa. Honen derivada hau dan bezala, honen derivada hau dan bezala, honen jatorrizkoa hau da. Nolabait esateko, kontrako eragiketa izango litzateke edo, zein funtzioaren derivada izango litzateke hau. Bueno, adibide gisa, demagun hemen jartzen dugula, f maiuskula x funtzioa dela x berbi. Bere derivatua bilatuko bagenu, bere derivatua badakigu dela bi x. Bueno, horrek esan nahi duena da, bi x-en jatorrizkoa x berbi dela. Ondo da, ze gertatzen da? X berbi hori lortzeaz gain, jatorrizko gehiago ere izan ditzakegula. Adibidez, nik hemen jarriko bagenu, x berbi gehi bat funtzioa antzekoa. X berbi lehenoko funtzioa, baina gehitu egiten diot zenbaki bat. Bueno, honen derivada berriro ere izango dugu bi x gehi 0, hau da, bi x, berdina. Funtzio desberdina daukat hemen, baina bere derivada berdina da. Zergatik, zenbakien derivada badakizue, derivatua badakizue 0 bada. Oan hemen eozin zenbaki jarritare, beti izango dugu derivatu berdina. Baina, klaro, hemen lortzen duguna da, bi x-en jatorrizko funtzioa dala x berbi gehi bat ere. X berbi jatorrizko bat zen, baina x berbi bat ere beste bat da, jatorrizkoa da. Eta horrela, x berbi gehi bi, edo x berbi gehi mila, edo nahi dezuen zenbakia gehituta, orokorrean x berbi gehiene, funtzio guzti hauek bi x-en jatorrizkoak dira. Ze guzti horien deriva da, bi x izango da. Hori horrela izanik, bigarren definizio batetara joko dugu. Temagun, fx funtzioa f minuskula x-en jatorrizkoa dela AB tarte itxian. Vale. F minuskula x-en integral mugagabea deritzogu haren jatorrizko guztien multzoari. Eta f minuskula x gehi k adieraziko dugu. Bueno, eta integrala adierazteko simbola bera erabiltzen dugu. Hemen daukezue fx funtzioaren integrala. Integrala adierazteko, integral mugagabea adierazteko, beti erabiliko dugu horrelako simbolo bat, S, luzatutako S moduko bat, hori dator suma itzatikan, zazkenean integratzea batuketa bat egitea izango litzateke. S luzatu bat jarriko genuke, gero bertan integratu nahi dugun funtzioa, fx, eta beti adieraziko dugu bider dx, dala x-en diferentziala. Hau zer dan, aurreago azalduko dizuet eta hobeto ulertuko zuet pixkat aplikazioak ikusten ditugunean. Oraingoz gehiatu zaitzizte honekin, funtzio baten integrala adierazi nahi dugunean, aurretik jarri behar diogu S luzatu hori eta atzetik jarri behar diogu dx hori beti. Bueno, integrala bilatzen baldin badugu, integral mugagabea izango da jatorrizkoa, fx txikiaren jatorrizkoa, fx, eta beti erantziko diogu gehi k. Azkenean badakizue hau derivatuta f minuskula x agertu hartzaigula. Beraz, f maiuskula x hori edo zein zenbaki gehituta edo kenduta, azkenean beti berdina izango genuke. Hau da, integral mugagabea izango da jatorrizko guztien multzo hori.